Enplegutik harago, bizitzaren zaintza eta bizitzaren iraupenerako lan guztien produktibo zein erreproduktibo kontabilizatu edo ez, errekonozimendua beharrezkoa da. Familien lan eta bizitzaren zaintzaren zutabe garrantzitsutareko bat aurrezkiak dira. Konfinantza osoz, finantza erakundeen esku uzten diren aurrezkiak. Kutxabankek Euskal Herritarron aurrezkiak diren 76.000 milioi kudeatzen ditu. Herri honentzat baliabide hauek estrategikoa dira, baina orain artean kutxek izan duten funtzio sozial guztia galtzeko arriskuan dago. PNV eta PP-ren helburua kutxabank pribatizatzea da. Kutxek izan duten helburu sozial eta publikoa likidatzen ari dira, kanpoko interes espekulatiboen esku utziz. Horren hainbat adibide ikusi ditugu azken urteotan. Deskapitalizazioa burutzen duten enpresen aktiboak saltzen ari dira. Baina diru honek etekin gehiagirik lortzen ez duenez, ondoren gizarte ekintzaren dirua murrizten dute. Onkologikorako gizarte ekintzaren aurrekontuaren berakada adibide bat baino ez da. Gizarte ekintzaren aurrekontua izteko lokalak likidatzen ari dira, eta abar luze bat. Ez dago arrazoi legalik eta are gutxiago ekonomiko edo sozialik kutxabank privatizatzeko. Kutxabank privatizatzeko plana soilik PP-ek eta PNV-ek kutxabank banku pribatua bihurtzeko duten interesa da. Beraien urrengo urratsa, kutxabank beraien inguruko sektore ekonomikoen eskuetan uztea delarik. Privatizatzea ez da derrigorrezkoa, pelotazo eta lapur bat baino ez da. Kutxabanken privatizazioak euskal sistema finantzieroa interes espekulatibo hutsak dituen kanpo belit ekonomikoen esku uztea suposatzen du. Herri gisa, burujabetza ekonomikoaren bidean atzera pausu bat da. Atzera pausu bat ematearekin batera, kaltetu nagusiak herritarrak izango gara. Argi izan dugu, ez dagoela inongo europear legerik kutxabank privatizatzera behartzen duena. Entitate honek ez duelako jaso diru laguntza publikorik, eta bere kudeaketa ez delako gelditu interbentziopean. Kutxabanken ehunekoen esku publikoetan mantendu daiteke, eta mantendu behar da. Herri honentzat, finantza sistema propio bat izatea estrategikoa da. Sortutako aberastasun guztia, tokiko enpresa finantzatzeko, finantza zerbitzua baldintza zintzoetan emateko, eta gizarte ekintza ordaintzeko erabili behar dira. Privatizazioak helburuago betetzea ekidingo luke. Alternatibarik ez dagoela sinestarazi nahi digute, baina oker daude. Alternatiba herri zein langile gisa dagozkigun eskubideen alde antolatzetik eta borrokatzetik hasten da. Alternatiba gure eskutan dago. Langileok erabaki dezagun, Euskal Herriak erabaki dezan. Gora langile borroka! Gora!